etxe batean, lurraldean edo lurra dakaten leku baten oso erresa da, organikoa antzako daon ontzi horretara botatzen den organiko guztia, etxen sortzen den organiko guztia, bai gordina, bai zukaldeatua, bai vegetala eta bai arrai edo aragi hondakin organikoak. Guztiak onartzen dira, ez badian hasten. Oso erresa da etxen konpostatzeko, behar da organiko hori, eta gero behar da gai estrukturante bat, ba pixkat karbonoa eta hezetasuna neurtuko duen inausketak, o belarra ihartua, hor ikusten dezuten bezala txirbila, o beste lako estrukturante bat. Ahalik eta zabor gutxien sortu nahi da, eta horretarako etxeko konpostajea da bide bat. Lur eremua dakaten etxe guztietan egin behar litzeken gauza. Ez bakarri isolatuta o eremu ruralen bizian jendea, inkluso kalen bizien etxeak, ba, sei etxe bizitza edo hamabost etxe bizitza, eskatu dute eremu publikoan jartzeko aukera, nor batzuk konpromiso hartuta beraiek jarraipena egingo dutela, eta hori guztia. Egin dezaken guztiak egitean nahi dugu. Horretarako udalak ehuneko 40 alin bada gutxitzen dana sortzen den zaborra, familia bakoitzak sortzen duen zaborra, hori xedea gutxitu nahi dugu zabortasa. Etxean konpostatzen duenari zabortasa 40%a gutxitu gozaio.